Ilabete barru azaroaren batetik hirura bitarte errausketaren aurkako herri plataformek eta Donostia bizirik kantolatuta hogeita hirugarren zabortzaen topaketa ospatuko da Donostian. Espeintze ezberdinak ezagutu eta hiri ondakinen kudeaketari buruzko ezagutzak parte hartze, partekatzeko izatea da gure helburua. Honela azaroaren batean hainoa intxaurrandietak emango die hasiera jardunaldiei berak agertuko digu gaur egungo Gipuzkoako egoera eta beren e, planteamentuak atezatezko albiketan alorrean eta Gipuzka zero zabor filosofia, filosofiaren inguruan. Astigarraga zein urnietako esperientziak ere partekatuko dira lehen egunean, Kataluniako ekin batera. Bertako kide batek zero zabor estrategian Kataluniak daraman bidearen berri emango du. Urrengo egunetan ere usurbileko sistemaren berri izatearekin batera, Europara begiratuko da. Adituen arteko esperientzia trukearekin batera jardunaldiei amaiera emateko azaroaren iruan protesta egingo da diputazio aurrean. Kepaola hola itzantolatzaileak duenez, jardunaldiak donostian ospatzearen arrazoia, gipuzkoak jasaten duen egoera da. Hildonetatik gogoratu du azken hilabeteotan herri askotan jarri den bilketa selektiboari esker egoera aldatu egin dela. Tori horrela izanik, Gipuzkoan egin asmo duten beharra serioski zalantzan jartzen du. Jardunaldietan parte hartzeko izen ematea datorren urriaren bostean amaituko da.